Tira, aurreko bideoan azpikategoriak eta kategoriak nola sortu ikusi dugu, bai? Eta gainera, kategoria baten barruko azpikategorian, bai, ikastaro bat nola sortu, bai? Kasu honetan, bai kategoriak edo azpikategoriak batetik bestera, hau da, kategoria batetik bestera nola mugitu ikusiko dugu, eta baita ere ikastaroak nola desplazatu leku batetik bestera, bai? Orduan, demagun 1.2 azpikategoria, bai? Ona ekarri nahi dudala, bai? Bi kategoriaren barrura, bai? Bueno, hau, ona ekarri nahi dut, eta beste hauen maila berean ipini, bale? Markatu ingo dut, bai? Eta etorriko naiz ona, eta esan beharko diot nora mugitu. Horretarako, aukeratu beharkoet nora. Eta esan dut, bigarren kategoriaren barrura. Bale? Mugitu. Eta orain hemendik desagertu zait, bai? Eta bigarren kategoriaren barruan hementxe daukat, bai? Kategoriaren barruan noski gora eta bera eraman dezaket, bai? Bueno, hori kategoriei eta azpikategoriei dagokionez, bai? Aldiz ikastaroak leku batetik bestera mugitzeko, bueno, beste bide bat jarraitu beharra dago, bai? Demagun honen barruan dagoen ikastaroa mugitu nahi dudala, bale? Horretarako, sakatuko dut azpikategoria horren gainean, bera jungo naiz, eta hementxe daukat, bai? Bale? Bi aukera dauzkat mugitzeko garaien. Hau da bat, hau da hemendik aukeratu eta esan ze azpikategorietara eraman, edo kategoriatara eraman, bai? Hori da aukera bat, oraintxe ikusi dugu kategoriekin nola egiten den, ba, bueno, igual ingo litzateke, eta beste aukera bada, gainea sakatu, eta ona ekartzen gaitu, bai? Bi zutabe dauzkat hemen. Kategorien zutabea, bai? Eta ikastaroen zutabea. Orduan, imaginatu nahi dudala ikastaro hau. 1.1 azpikategorian dago, ezta? Hemen azaltzen zait, ikastaro hau. Beste azpikategoriara batera eraman. Demagun adibidez 2.2ra. Ba, bueno, oso erresa da. Hartzen dut hemendik, eta arrastaka, ez barkatu, a ber, uzten didan, ez dituzten egiten, bueno, azkenen gauza bera imarko dut, hemen, esan nora, bai? Eta esan dugu, bigarren kategoria 2.2ra, bai? Hori da, hemen azaltzen zaigun mugimendu hau da ikastaro bat, baino gehiago ekibuko bagenu gora eta bera mugitu alizateko, bai? Ordena zehazteko, bai? Bueno, mugituri emango diot, eta begira ze gertatzen den. Hemen barruan, jada ez dakat ikastarorik, ziurtatu nahi baldin badez sakatuko dut gainean, bera jungo naiz, eta hemen ez dago ezer. Eta aldiz, 2.2 azpikategoriaren barruan, txapelaren arabera badago ikastaro bat. Gainean sakatzen baldin badet, hemen txazaltzen zait, bale?